Garaiko Etxeako Landaberriko irakasle talde bat gara. Aspalditik gabiltza erraustegiarekiko kezka adierazten eta hain zuzen ere gure osasunean izan dezakeen eraginari buruzko argibideak eskatzen hezkuntza ordezkaritzari. 3 gutun bidali dizkiogu etara. 3. honetan Gema de Txabarri hezkuntza lurraldeko ordezkariak erantzun diguna. Ordezkaritza honetako ekimen eremua gainditu egiten du. Zure erantzuna ez zaigu onargarria iruditzen. Ez altzaizu iruditzen hezkuntza buru zaren heinean langileon eta ikasleen osasuna zaindu beharko zenukela? Dakizunez, Agenda 21 proiektuaren barruan lan egiten dugu eta aurten hondakinen gaia lantzen ari gara. Ohitura osasuntsuak eta sostengarritasuna hain zuzen ere. Era berean, zaborraren murrizketa eta berrerabilpena bultzatzen dituen kultura irakasten saiatzen gara ikasleei. Errauskailuaren defentsa guztiz kontrakoa da gu irakasten ari garenarekin. Agortzear dauden lehengaiak erretzeaz gain, lehengai horiek erauziz egundoko kutsadura sortzen baita. Gure zentrotik 500 metrotara gutxi gora bera eraiki behar dute errauskailua. Nitrogenoxidoak, karbono monoxidoak, metanoa, diosinak, arnastuko ditugu. Horretaz gain, goi-tentsioko lineak eraikiko dira gure ikastetxetik hurbil. Gure gainean gune elektromagnetikoak sortuz. Eremu kutsatu batean dagoen ikastetxe bat onartu behar aldugu? Gure kezka ez dago hezkuntza ekimen eremutik kanpo, ez. Hezkuntza ordezkaritzak errauskailuaren kezka azalduz ikastetxean zintzilikaturi dugun pankartak kentzea agindu ordez, ez al luke hobe guk adierazitako galderei erantzun bat ematea? Gure lan eremuan, gure eta gure haurren osasuna defendatzearen ardura zuei dagokizue ere. Kaixo.